atal bakoitzetik zati bat hartu dugu, eta beste emanaldi bat egin daiteke, beste zati batzuk hartu ezkero. Alegia, liburu baten, dauzkazue, nahi beste liburu. Kombinazio guztiak egin ezkero. Eta nahi beste emanaldi. Bagoaz, hirugarren zatira, hirugarren atalera, eta lehenengoan planoak eta planak eta zeuden, bigarrenean oinordetzak eta aurretikoek gandik jasotakoa, ikasitakoa, bidean ikasitakoa, eskola erakustitakoa. Eta orain ja martxan gaude, mudantzan, baina beti egoten dira bitartekoak. Eta bitartekoak dira, nahien eta ahalen eta halabeharren erdian gertatzen direna. Eta batzuetan, bitartean gertatzen dira, igual gauzarik garrantzitsuenak. Eta bitarte horiei, garrantzia eman nahi izan diet, bitarteak nahiak, ahalak eta halabeharrak. Eta bitarteetan hitzak dauzkagu, gogoratzeko zenbat gauza gertatzen. Esan gabeko hitzak, hitzek bezala urrun dabiltzak. Noiz egin hitz, noiz komunikatu, noiz amore eman, noiz amoreatu. Eta esan dako hitzak, hiltzaile baten hitzalan gisa. Noiz nigatik, noiz besteengatik, noiz isiltasuna hausteagatik. Hitz guztien zaboretegian galdu nuen, ta ez dut aurkitzen, itzuri mundik lehen. Zahor guztien iztegietan galdu nuen, ta ez dut aurkitzen, egia mundik lehen. Arrunbek denbora eta lekua eskatzen dute, zehaztu du. Kontzentrazioak lantegia behar du, txirrinei iesi eta egin behar domestikoetatik kanpo. Argitasunaren erotika zirrikituetan bizi da. Berez, ez dauka inora heltzeko premiarik. Plaza Zabalen itzalpean hartuko du atxeden Andre idazleak, doana aritzeko iratzargailurik gabe. Baina ez da egia pobreak libreak direnik. Ez da egia berogailuak sormena oztopatzen dienik. Ez da egia grinak ezina ordezkatzen duenik. Ez beti behintzat. Barrunbeek argitasunaren erotika maite dute, baina merkatuak izarrak gura ditu plazak argitzeko. Pobreak arkupeetan geratzen dira izardunen kableak lotzen. Pobreak izarrak amesten geratzen dira. Bitarteak betetzen. Bitartei bea. Eta bitartean datoz jaiotzak eta eriotzak. Bitartean erorketak eta altxaketak. Bitartean igoerak, garaipenak eta okerrekopenak. Bitartean batzen dira urrizkiak eta atzizkiak. Bitartean afektuak eta oskirriak. Bitartean izuak, bitartean tolesak eta izurrak. Bitartean galtzen dira iraultzak eta oroitzak. Bitartean pizten suteak, mareak eta lotxak. Bitartean heltzen dira nekeak eta gerrak. Bitartean atorrak eta irradak. Bitartean zikateak, bitartean estekak, eskenak eta esdeun gozanak. Bitartean doaz arnasa geldiak, arnasa galduak eta arnasa endekatuak. Bitartean gurariak eta haieneak. Bitarteak nahiak, ahalak eta alabeakak. Bitartean elurra, kukua, enara eta lurra.
bitartean nahia eta gura, bitartean eta bitarteetatik ura.